Asier Bikandi, Kiroleneko zuzendaria. Bueno, lehenengo aldiz antolatu duzue, sinposio hau, nazioarte mailako ganera, ze helburu bete gura ditu? Gu gara Kirolenek, Euskal Herriko Kirolako Hezkuntzen ikastetxe publikoa da bakarra, eta gure atal batean, eremu batean da innovazioa, garapena eta ikerkuntza. Eta, hau gure ustez, lesioa da garatu behar den gai bat, gainera deko eragin zuzena giza esparro desberdinetan, eta hasiera bat emoteko gure innovazio edo berrikuntza atal hori erabaki dugu egitea hau sinposio hau. Eta gainera lotu duzue futbolarekin. Bai, batez ere futbola eragin handiena daukalako kirolean. Gainera oso esanguratsua da, batez ere ikertzeko kirolari dagozkion edozein atalak edo edozein esparruak ikusten da horataratzen dituzen emaitzak da kirolean gertatzen den errealitate bat. Gainera deno dakigunez, daukan eragina da oso handia da, bai ekonomikoki, bai mugitzen dituen kirolariak edo partaideak edo partaidetza, eta ikusten dugu funtsezkoa dela, hau izan daiteke punta de lanza azteko beste gauza bat, eta gero beste gauza batzuk egiteko, eta gero transferentzia bat eukitzeko beste kiroletan. Eta gainera Euskal Herriko aditu bakarrik ez, nazioarteko aditua pekarri duzu ez, da ez edonor goi karguak. Bai, ekarriko dituen adituak izan diaz mundukorik, hauek diaz iaia mundukorik onenak eta dituenak lesioetan. Orduan gu pentsatzen dugu ikustea ez dela bakarrik Euskal Herriko kiroletan dagoen arazo bat, baizik eta da munduan zehar dekogu arazo bera, eta gainean guk ikusten dugu hemen gure Euskal Herrian egin aldugu kriston lana eta egin aldugu proiektu onak ez dauzena garatuta eta gaina pioneroak esan daitezkenak kirolesioetan. Eta jendearen aldetik zer erantzun, aretoa bete-bete eta ikusi dut azkeneko hitzaldi honetan. Bai, oso erantzun ona jaso dugun, etorri diez lehenengo mailako taldeko ordezkari desberdinak, bai batez ere etorri diez Real Sociedadekoak, etorri diez Atletikoak, etorri diez Espainolekoak, Rubin Kazan, eta abar, ikusten dugu gero mediko ezagunak edo lesioetan murgiluta dauzen medikoak, eta ikusten dugu oso erantzun ona eta lehenengoa izateko, eta gaina guk ikusten dugu da sensibilizazioa bat. Guk ikusten dugu lan metodologia berri bat sortu aldugula edo sartu behar dena kirolean eta batez ere kirol egituretan, eta ikusten dugu hau izan daitekela hasiera bat. Gu dugu Josean Leku, Atletikeko medikuntza zerbitzeko burua, eta hementxe izan dugu lehenengo sinposio honetan, kirolenek antolatu duen honetan, eta aitatu esku Asierrek zelan metodologia berri baten edo etorkizuneko baten punta de lanza edo hasierako lantza moduko bat izateko helburua daukola sinposio honek. Hori da, Asierrek komentatu duen modura. Helburua da, danon artean begiek zabaldu, gertuko etorkizunean zabalduko diren bideekaz zur egoteko. Seguru asko bai rehabilitazio munduan, bai fisioterapia munduan, medikuntza, kirol medikuntza orokorrean, gauzak aldatuko dire datozen urteetan, eta horren zain egon behar dugu. Zientzia arloan eta aurrerapauso barriak egongo direla eta horre aitzindariak izan edo bintzate horretan egon behar dugula. Bai, duda barik. Kirolenek sortu duen sinposion honetan nahi dugu oinarritu, zelan edo alan reflexio prozesu bat, hori, datozen ibilbide barrieri aurre egiteko. Ganera, azken urteetan sarritan aipatzen da sasoi bateko futbola eta gaur egunekoa konparatuta, gaur egunekoak ez daukola zerikusirik, antzinakoagaz, exigentzia arlotik, fizikoa arlotik askoz begorragoa dela, eta horrek behartuko zintuzten, ez da hausnarketa hau egitera. Bai, hori beharrezkoa da. Gertatu diren gaurko eguneko futbol moduak, geure kasuan profesionaltasunak exigitzen dauen neurrian, alde guztietatik behar dugu hausnarketa hori egin eta aurrera pausoak emon, beti pentsatuaz futbola dela batez be oinarri tekniko-taktikoetan asentatzen den kirola dela, baina baldintza fisikoak eta lesionabilidadea biak dira
zer esango nuke, minimo batzuk bete behar direla errendimendua lortzeko gurean. Eskerrik asko. Zuri? Guaz dugu Iraia Iturregi, emakumeen atletik taldeko jokalaria. Iraia, imaginatzen duzu futbol jokalariape zer esan edukiko duzuela, sarritan aipatu da moduan, sasoi bateko futbolak eta gaur egunekoak ez daukalako zirikusirik, eta zuepek giar eta arazoak eta kasik eguneko ogia izaten dituzuelako askotan. Bai, gutxako garrantzitsue da sinposio hauetara etortzeaz, gero eta garrantzia gehiago ematen ari eman behar diogu prebentzioari, eta ni bai heziketa fisikoko lizentziatu bezala, niretzako oso garrantzitsua da formazioa, eta kalitate honetako sinposio batera etortzeko aukera izatea. Gana ikusi dugu, zuretzako bakarriz, jende askorentzako izango dela, aretoa bete-bete eta gondelako. Bai, etorri dira lau atxerritar, eta egunero ez da izaten aukera sinposio hau Bilbon edo Durangon kasu honetan eukitzeko, eta orduan ni pentsa dago jendeak aprobetxa dauela, ez? Emakumeen ligan lehenengo fasea amaitu duzu, lehenengo 8 artean sailkatu zari, datorren urtean ekingo dutzazue bigarren fase horri, zer esperantza? Lehenengo fasean helburu lortu dugu, bigarren fasera pasatzea lehenengo 8 talde honen artean, eta oin bigarren fasean, azkenengo 3 urtetan 3. lotu gare, eta oin Raioa Ekano eta Espainol igual pitin bete gora hau dauz, baina guk esperantza dekogu, eurekaz, Espainol, Raio eta Barsagaz hor egotea ia sartzen garen finalerako, ez? Espainoleko jokalari batzupe etorri dira, ez da, edo jokalarien bat? Bai, Erika Vázquez egon zan, atletikeen egon da 5 edo 6 urte, aurten joan da Espainolera, eta handik Bartzelonatik etorri da sinposiona. Eskerrik asko, sorte hon. Eskerrik asko zui.